Eguerdion, txorien eta rock. Kaixo. Eta ongi etorri. Zer moduz gorratzategi? Oso ondo, beharki. Bai, gustora. Bai, dena ondo, gaina lanea etorritzeko gogoakin. Eta gaur batozen errezetarekin ere, oainigan eta gehiago. Zu deposizio bihar jaidalako, bihar jaidalako, deno bezala, bihar jaidalako eta, txorienen hori nabaritzen da, eta gaur, inalko nuke biharko aurreratu, ostirala enfamatua, baina ez hori, bihar maiet zapata da, jai eguna da, eta gaur errezeta berezi batekin nator. Osagai, benetan berriak dakarskigu gaur, eta esaten badut, paktxoia, txakarekin eta laranja erara, esango batzu, paktxoia zer da. Txaka baki zer da. Baina gaur benetako txaka ekarri dizuen. Benetako txaka, hau da, txaka da kangrejo bat, errusiarra, eta guri saltzen digutena hortik, hortik ataratako imitazio bat, baina berez. Lata horrek eno esaten zengo balio duen, baina nik goin badaki zatik ez da erosten. Honekin ingo durako errezeta berezi bat, otzean jateko errezeta bat izango da, eta, erabiliko du, hau, asa txinatarra, ez? Paktxoia gaur egun ikusten dela frutaren da batzuetan eta, zeren ikutu izango du, esan dakoa, laranja erabiliko du, honek ere bere sapore eta potentzia emango dio, eta holan egun berezi baterako errezeta bat hemen izango duzue. Hau, eta egun berezi hori, holako sarrerako berezi batekin hasi nahi baduzue, hor armintzen eskua sartzen da. Hori da. Egia da gaur nivela altua dagoela, ze benetazko txaka erabili duzu, eta nik esan dut, nien ez gutxiago izango. Eta justu duela 13 urte, 2013an zuk ezak gogoratuko zaran, segura eski baiet, Kate Middleton eta Guillermo ezkondu ziren, eta nik egun horretan esan, ze jango dute hauek beraien ezkontzan. Eta menua sartu nintzen ikustea, eta esan nun, noski, kabiarra, oso osagai garestiak dauden produktuak erabiltzen dituzten, baina bazegoen kanape bat, non osto pila bat zen saltxitxaz beteta, eta esan nun, gaur egingo dut, eta horrela, benetazko produktuekin, eta benetazko kaliadeko osagaiekin egingo ditugun bi errezeta, nivel altukoak izango dira. Eta lehen errezeta, horrelakoa. Laranja zuritu, bere haragia txikitu eta gorde. Azala, xerra finetan moztu, galdarreztatu eta bere gorde ingo du. Baratxuri freskoa txikitu, galdarreztatu eta bere gorde ingo du. Jarraian, paktxoia, galdarreztatu eta bere gorde. Betegarri egiteko, pipergorria txikitu, tipulatxa txikitu eta gopor batean jarriko ditugu. Intxaur txikitu batzuk gehitu, txaka birrinduta horra gehitu, gero baratxuri freskoa, laranja azal birrindua, perrexila eta intxaur olioa gehitu eta esnegain bikoitzarekin ondo batu dena. Galdarreztatutako paktxoian bildu betegarri hau eta intxaur olio pixka batekin bukatu. Orduan, osagai berezia dauzkagu gaur, esan dakoa, asa txinatarra, gero daukagu intxaur olioa, hemen daukaguna intxaur olioa da, eta esan dakoa, osagai nagusi moduan izango zen, txaka dela olako karramarro erraldoi batzuk, ez da ikusi duzuen olako telebistan agertzen dira olan dokumental batzukan itxasuan gora eta bera moitzen dira eta olako karramarro, oso presiatua den osagai bat, eta laranja ikutuarekin. Orduan ingo dana, laranjaren azal pixka bat behar dut, gero betegarriako botako diodana, eta birrinduta joango da, eta gainerakoa gero apaintzeko izango dana, galdarreztatu ingo duna, hori serra finetan. Orduan, honen, erdi hartu eta akorde ingo dut olan. Eta bestea, zuritzen joango naiz, eta bego, jugo zaita ikuste. Zuen lasai, ez zaitez urruti joan, errezeta benetan mundiala datorretan. Gaurko protagonista beraz zigor txaka izango da. Nik uste bai. Jatorrizko txaka beraz itxas karramarro bat da. Zeguk ezagutzen dugun txaka edo supermerkatuan eta horrela erosten dugun txaka hori ez da karramarroa. Ez darama bate ere karramarro hori. Daramana da arrain zuria, gero koloratzaile eta lurrin batzuekin eginda, eta ez du karramarro hori. Beraz, horregatik handa prezioa asko zen merkeagoa bata bestea engatik. Orduan, itxura aldetikan egia da, igual nahiko antzekoak direla, baino ez dute zer ikusirik. Eta horregatik handa prezioa haina altu. Hauek arrantzatzen dira normalean, itxas oso hotzetan, Alaskan,
Kanadan, Errusian, olatuak oso handiak diren tokietan, beraz, oso arriskutsua den arrantza bat da. Badago dokumental, esan duzun bezala, telebistan dokumentalen bat, non ikusten den nola arrantzatzen duten, eta ikusten da klima benetan oso arriskutsua eta hotza dela. Horregatikan ere, prezio altua, ezta? Eta nik egiten, txikitan asko ikusten nun dokumentala zala, ze gustatzen zitaiten nola harrapatzen zituzten, eta beraiek barkuetan dautuzte kaiola batzuk, ezta? 100 inguru izaten dituzte. Vale. Eta kaiola hauek pixatzen dituzte 200 kilo gutxi gora bera. Beraiek egiten dutena da, kaiolak itsasora bota, eta 100 metroko sakonera arte iritsi daiteke kaiola hori. Vale. Pero kaiola barruan jartzen dute normalian bakaioaren aragia edo horrela, vale. eta karramarroak egiten dutena da, kaiola barrura sartu, bai. eta noski, bakaio hori jatera ez da, eta ondoren ezin dute atera. Vale. Bertan geratzen dira. Eta nola dakite non bota duten beraien kaiola? Noski deduketelako... Boiak ere izango hori da, boia badokatelako. Eta uzten dituzte hor, igual, 3 egun inguru, Orduan, beraiei joaten dira itsasoan zehar kaiola hauek botatzen, vale. eta ondoren 3 egunetara etortzen dira, jasotzen dituzte, eta ikusten dute ea arrantzatu duten, arrantza ona izan duten, ala ez. Eta beraientzako da, benetan kriston tentsioa dago, ze beraiek diru piloa dute jokuan, hau da, kilometro pilo bat egiten dituzte itsasoan zehar, eta noski hori kontsumo aldetik eta horrela oso garesti izaten da. Orduan, egun amaiera arte ez dakite ondo joan den ala ez, gero bueltatzen dira eta ikusten dute ea karramarro asko harrapatu duten ala ez. Eta gero, karramarroak emeak balin badira edo txikiak balin badira, horiek bizirik bueltatu in behar dira. Bai, emeak ez dute... Hemen txangurroakin justo kontrakoa da, emia da obiagoa dira, holan beteagoak eta izaten dira beti emiak, eta abitunik hori, eta enekien, nik gainetea holan zapina egiten inoz ikusiot, eta gehiamat oso ikusgarria ze itxasoa, eta nola kston olatuak eguraldi txarra gontzak indazaten, hemenik miresmen guztia arrantzali, hemen ikuste ditugolako nasak eta butrinoak ero hemen botatzea dituztenak hemen gure kostaldean eta, baina gertu ikusten ditugu, ez ditugu ikusten takitzen bat, hor iparpoloan eroan glaziar bat handamenetik holan izeberra, glaziarrez, izeberra, parkatu, glaziarrak ez dira mugitzen. Bueno, arbitz, parkatu, isildu gunen, bestela jarretu kontokeria esaten. Ura irakiten, hau galdarreztatu ingo dugu. Hau izaten da, gozo gintzan erabiltzen den zerbait desente, egiten dena galdarreztatu, eta ero almibar batean, sartzen duzu laranja hori, eta bueno, txokolateakin da bildu da egiten dira, ero apaingarri moduan. Normalean azala hori egiten moema dugu, lodiagok egiten ditugu, edo laranja pixka batekin ere txokolatetik pasatzen ditugu, eta behin TPT bat egiten dugu, da TPT esan nahi du tanto por tanto gazteleraz. Eta esan nahi du, 150 ura, 150 azukre. Bertan ondo konfitatu egiten diogu, eta konfitatu ondoren txokolate normalian beltzetik pasatzen dugu. Ze txokolate beltza laranjarekin oso ondo dikoa. Du badakizu laranja, kuriositate moduan, zer zen lehenago? Hau da, izena, laranja kolorearen izena, ala fruitua. Ostra, nik horra rautzaren eta oioarena banekin, baina hemen... kolorea? Fruitua. Fruitua izan zen horrena, hori da, eta, bueno, Indiatik handator laranja izena, laranj erabiltzen zituzten termino batetik handator, baina laranja ia fruitua, ia badakigu, ia 5.000 urte baino lehenagotik datorrela. Eta asiatik handator fruitua, gero arabierara pasatzen da, eta azkenik Europara iristen da. Eta egia da hemen Iberiar penintsulara iristen danen, normalean Levante inguruan finkatu zela, klima aldetikan oso ondo datorkiolako, eta hain da arrakastatxua bertan, non Valentzia barietate bat ere existitzen da. Eta hor pilo bat laran ondo daude, baina egia da garai batian hemen 16. mendian Euskal Herrian ere laran ondo deixente egon zirela. Badaude dokumentu historikoak eta horrela, non esaten duten kostaldean, Bermeon, Deban eta horrela, zeudela, Nik gure txian, euskagu eta esatiz dut, hasieran kostein zitzaion ematea, eta jendeak uste ditut, larainak bai, eta pila bat, aurten pila bat eman ditu,
eta gero eta gehiago ohikoa, ez dakit Euskadi tropikalan hori egia izango da, nire hortaragoa zen, baina badirudi baietz. Egia da, limoiak eta horrela, bai, nik desente ikusten ditut, Non limoiak ematen ditut, baina larainondok, gutxigo ez dakit. Baina egia da biak eguzkia behar dutela eta noski igual hegoaldera begira balma dago arbol hori eta eguzki gehiago emateko balma dio, pentsatzen dut erreixagoa izango dela fruituak ematea ez balma dio eguzkiak ematen, ezta? Bai. Normalean horrela izaten da. Bueno, nire larain jarsalak esan dakoa, kendu didana da gogor puntua, zaporea, gero hau izango da, apaintzeko bakarrik ibiliko ditut, besteak, hemengoak. Hori berrindu betegarrirako, hau apaintzeko izango da, eta atal hauek betegarrian ere jungo dira. Orduan, laraina, moztuta, listo. Oingo dana, baratxuri freskoa txikitu, eta hau ere, galdarreztatu ingo du, hemen daukat urpiloa jarrita, horan, ez duk kostatzen gehiago, irekiten gehiago, eta hau piztuta zegoen. Oin ja irakiten dago, galdarreztatzeko prest. Hau, garbitu, eta listo, jarraitzen dut. Vale. Bueno, paktxoia ere abiliko dugu gaur, berezitasun bezala, barazki nahiko berezia edo behintzat hemen kontsumo handia ez duena, baina jatorria Txinan du, bertan Asiako sukaldaritzan pilo bat erabiltzen dena, eta barazkiak paktxoi esan nahi duena da zurtoin zuriko aza, edo arrainaza ere esan nahi du, hitzez hitz. Paktxoiak. Eta, bueno, ikusten dezuenez, nahiko berezia da, eta oso moldakorra da. Hau da, era askotara kozinatzera dago, hau da, egosita, lurrunean, labilean, uokean, zopetan asko erabiltzen dituzte, eta saltxa asiarrekin nahasteko, benetan oso egokia. Ondo. Nik ikusten nuen hor juten izen fruta dendara azken aldian ikusten nuen, eta esan nuen, patxoiakin zerbait inbardu. Eta, bueno, bakarri zuen patxoia, eta gaina holan errezeta berezien moduan. Orduan, esan dakoa, hau, txorien ez da, inoiz erabili dugu, agian, hasiera batean, norbaitek ekarri zuen, ero, ez da, sukaldarin batek erabili zuen, ero, ikustut, erabili izan dugula, baina ez goatzen kosinatuta, salteatuta ustetik. Salteatuta, bai. Uokian eta horrela asko erabiltzen da. Eta nutrizio ikuspegidik, behintzat, oso kalidade honeko likagaia da. Hau da, C eta A vitaminak ditu, mineral pilo bat ditu, kaltzioa, antioxidatzaileak, eta hori dena oso kaloria gutxitan sartuta. Ur desente dauka, beraz. Dietan behintzat oso egokia, gure diotatzako. Bueno, nik hemen, baratxuria ingo dena galdarreztatu da. Sartu eta atera, kenduko diot indarra pixkate daukana, Orduan, ez da izango denbora horreztu nahi biguntzeik ez ezer. Da, irekin aldi bat, ja beroa zegoenez, sartu eta atera. Hau ere, kanpora ostu eta beste gauza gutxiago galdarreztatuta. Bat bakarri falta zai, paktxoia. Bueno, paktxoiataz hitzein dugu ere, gure txakataz, eta txakataz hitzein dugunen gero bururatu zaite, eta esan dut, hori ere gertatzen da asko gaur egun gulekin, ez da? Hor bururatu zait, berdina, txaka eta, hori da, benetazko txaka edo ezagutzen dugun txakak ez du zer ikusirik, hau da, imitazio bada, eta gulekin, berdina gertatzen da, ez da? Gaur egun azkenen angula oso gutxi dago, eta kontsumoa handia balin bada, desagertzeko aukera hori benetazkoa da, eta txakarekin berdina, ez da? Imitazio bat, non arrain zuriarekin egiten den, koloratzaile batzuk dituen, eta lurrin batzuk, eta hor ez da bai dago, ez da zein erabili, zein ez erabili, zein dastatu, zein ez, ona alda erabiltzen duguna, zuk ze uste duzu? Ondo dago imitazio hauek egotia, ez existitzea? Argi dagoena da, esan inbarda, zer dan, imitazioa dela, ez dala berdina, ez da, lehen komentatu dut, eta inoiz hitzein izan dut hemen. Txaka asmatu, gulak asmatu zirenean, hor, saldu zituzten, angula jatea bezain, berdina da, eta hor debate egin zan, ETV-bin, eta gura aitxa jun zan, eta aitxak esate zuen. Nien hau honen kontra. Berak egiten zuena, ez tira angulak, beste gauza bada, eta ondo dago, denon boltsikorako balio du, eta orduan, ondo dagoen zerbait da, baina ez dira angulak. Ze beraia saltzen zituzten, begiak itxita dituzula, ez duzu nabarituko angulak, ero gula jatena izan. Eta ez berdina da. Zapori azkenean angula zena daukate. Baratxuriana eta olioana, eta gulak horrena. Baina testurak ez daukaz. Testura asko aldatzen du. Asko aldatzen da. Orduan, alde hortatik,
hori, ondo dago, beste gauza bada. Eta kalitatezkoa baldin bada, ondo iruditzen zait. Hori da. Hor, gertatzen da, ultraprozesatuekin. Eta presioa, noski aldatzen dela, bai. Aldatzen da. Eta nik ustean jo, gainera gu kozinero gerala eta gure produktuak babesten ditugula, ez da, ikusten badugu produktu bat, galtzeko larrian dagoela bintzat, nik ustean dut hor lana egin behar dugula denok esanez, bida. Igual, gelditu behar gara, igual urte batzuz kontsumo hau egiteaz, ez da? Eta behintzat, geroz eta angula gehiago egotia eta berpiztea, ez da? Usten gure lana dela hori eta ia da, nik biak dastatuta dauzket eta esaten duna zio horrek. Batetikan bestia aldatzen dena batez ere izaten da tekstura aldetikan da, angula da pixka gogorragoa, ez da, edo hozka egiten dezunen crunch pixka hori egiten du, eta bestiak aldiz, ez. Ez pentsaguk hauek astero jaten dituenik, ez da urtero ere. Uste dut, azkenengo aldiz, angula janituenean txorienen izan zen, eta ingen duen horrelako konparaketa bat, gulak eta angulak, eta zaporea biak berdina zeukaten, baina zandako. Eta angulak zaporea bebai nabaritzen da, ez berdina da. Baina gehien bat baratxuria eta olioa nabaritzen da, eta testura. Eta azkenengoz txorienen janituen, nik angulak. Hor ikusten da ez, nola funtzionatzen du merkatuak ez da. Geroz eta gutxiago egon zerbait, geroz eta garestiago egiten da. Hori danakin gertatzen da, baina hemen angularekin eta horrela asko ikusten da. Duela urte asko, pilo bat angula zeuden garai batian, eta arrainarekin oparitu eta dena egiten omen ziren. Gaur egun aldiz, nola ez dauden ia prezioa kiloa 1.000 euro inguru balio du. Horregatik ikusten da, geroz eta zerbait gutxiago alima dago, gero eta garestiago, ez? Jende gehiago dago, nahi duena zerbait gutxi dagoen, Nik azkenengo ez dakiz ematen erosin nitu orduan, 500 ero egon ziren. Kiloa. Bai, kiloa, ez gaur bez sasoiak eta, gabonetan eta, baina ekarri nituenean euna, ni lortu nituen, nik, maiorista batean di, 500 eurotan, eta, 500 euro kilo bat ez gendu jan. 1 gramo 50 euro gatik jan genituen. 1 gramo jateko, jarraitzen dut, paktxoia induena galdarrezatu, pixkat biguna testura nahi dut nabaritzea, ez dut nahi egosita jatea. Eta oin betegarria prestatzen hasiko naiz. Betegarria da ama, gure txaka, gero hemen baratxuri freskoa galdarrezatu dana, gero tipulatxak, piper gorria, eta olioa, gero hemen daukagu, haulako esnegain bikoitza ero esaten dena da, esnegaina ondo konzentratu da, bestela esnegaina bikoitza ez baduzu lortzen, arrotu pixka bat esnegaina, eta hori erabili, hori gorputza emango dio, eta hau da dana biltzeko erabiliko duguna. Esnegain bikoitzak daramana da koipe gehiago, esnegain normala baino koipe gehiago. Aurkitzen da esnegain normalian 150 koipea duena, ondoren esnegain bikoitza igual 58 arte iritsi daitekena, horregatikan tekstura da krematsuagoa, koipe gehiago daukagena, eta ja hurrengo pausa izango litzake, ja gurina dauke 180aren koipean. Eta guk batzutan erabiltzen dugu gurin kontzentratu, hau da, igual 180ko koipea daukana honek azkenen finen dauke ur kantitate oso gutxi, eta egiten duna da produktu batek edo turroi batek edo zen gauzak irautea denbora gehiago. Ur kantitate gutxiago daukan eta koipe gehiago honek egiten duna da luzatu bere bizitza. Iraungitze data, hori da. Baina, detaile horiek, azkenean, zuek zerbait merkatuan denbora gehiago izatea, hori da, guk ez ditugu kontserbaterik eta horrela erabiltzen, lortu behar duguna da, era naturalean eta elikagai naturalekin, alik eta denbora gehiago irautea. Horregatikan, koipeak oso garrantzitsuak dira, errezetezetan. Eta horrexegatikan, kasu honetan da, askoze krematsuagoa esnegai normala bezala baino, ez? Esnegai normala ikuste bali madugu da askoze likidogoa, eta hau ikuste bali maduzu dala krematsuagoa da horregatikan, ze dauke koipe gehiago. Eta honek ematen dio bateze tekstura gehiago, ematen dio kremosidade gehiago, eta, bakoitza erabiltzen da gauza ezberdin batzetako, Osea, saltxa bat egin beharko bazenuke nahiko likidoa dana, igual ez dezu behar horrelako esnegaini, baina errezeta honetako egia da oso ondo datorkiola. Azkenean,
ez daukazu hau jogur batekin inerako zenukete, gaurko errezeta hau, jogurra ere hartu, jogur natural bat, eta horrekin azkenean da, bueno, ba, zerbait, ez diona jaten zaporea txakari, txakak izango du hemen, izan behar du, protagonismo gehienero, eta gero biltzen duena, solan krematxu uzten duena, orduan, erosi beharren olako, nik hemen beti gomendio hori ematen du, olako jogur krematxuak erosi beharrean, horrek esnega inpinoa daukatena, erabili alduzue, jogur on bat erosi, naturala, hori jarri gero, galtzerdi batean, garbia hortarako dana, bueno, olako betiko irestontzi bat telaskoa, baina telaskoa izan behar du, eta hor, utzi gau guztia, eta horren gurean ikusiko zu zema suero bota duen, eta ze jogur krematxu eta zoragarri, hori estiarekin ehartu da. Hori, bestela, jogur greko erara, edo deitzen zen, eta direla krematxuagoak, koipe gehiago daukatenak, balioko lukeetenak, eta bai, hoxe, lortu nahi deguna da hori, azkenen tekstura krematxu hori, eta egia da, funtzionatzen dula, sueroak entzen balma diozu eta gelditzen balin bazearate jogurraren krema guzti horrekin, irabazten du asko. Eta beste osagai bat hemen oso berezia, gutxitan erabilidana ez da. Kata inberdu. Zujan alduzu inoiz txakari, nik aurreneko aldiat aprotxaten badut. Gutxiago itzein eta gehiago dastatu, Ba, txaka baino asko zobe. Ba, egia esan baiet. Irabazten du. Txangurrua egozia jatia moduan da, netzako, azkenean? Bai. Horren, txangurrua. Bai. Azkenean egia da ikusten dituzu, karramarro handi horiek eta die, gure txangurrua moduka, baina handia bak. Nik ikusi ditu danak asko zaundia badia. Egia esan, benetazko, beste txakarekin zerikusirik ez dauka, hau probatu ondoren, hemendik aurrera hau erosi behar dut beti. Bai, ni deituko dizut orduan. Deituko dizut ekartzeko pixka bat. Jefe, soldata igoera. Hori da. Bueno, beste osagai bat. Azkeneko osagaia horrela oso berezia dana eta gutxitan erabili izan dana hemen, ez da? Zior, dala intxaur olioa. Bai, ekoizle bat ekarri genuen, Euskal Herrian hasi zala, goratzen naiz, bera eiten eta ez zegoen errotarik hemen. Bale. Ez dago tokirik olio ateratzeko intxaurrei eta Frantziara eraman behar zuen hartu, eta hemengo intxaurrak hartu Frantziara han olio egin, han badazuen prensak hori egiteko, eta gero ekarri behar izaten zuen. Egia da oso gutxi kontsumitzen dan olioa dala hemen, eta ematen diot, toki hola ikutxu gozoa, gero txigortua bezalaxe ere, kasu batzuetan, oso berezia dana, eta esan bezala, intxaurrari koipe guztia atera behartzaio, da prentsa baten bidez izaten da normalian, eta hori erabiltzen da, bai, kozinatzeko, eta baita ere, kosmetikarako. Kosmetikarako ere, pilo bat erabiltzen da intxaurraren olioa. Azalarentzako oso ona omen da, azal lehorra edo balima daukazu, hidratatzeko oso ona, gero ilearentzako ere, ilea hidratatzeko ere oso ona, ez zuzenean, baizik eta badaudela produktu batzuk non olio hau erabiltzen duten, propietate hori emateko. Zer bat ikazten lantxuren? Oidek. Guk ere, guk ere. Bueno, jak esan duzun horren hona dala, venga, erdia hemen botako diogu, hau, gatza eta piper beltza botako diotoni, jogurra, eta listo, betegarria honekin prest izango genuke, piper beltz pixka bat, gatza, eta gero izango da, bueno, olako modu artistikoan, zer ateratzen zaidan, batzea gure paktxoian. Egia da, intxaur olioa normalian hobe dala gordinik erabiltzea, ez? Kozinatzen balin badugu, propietatea galdu egiten ditu, txigortu zapore oso handia izaten du, eta normalian gordinik hobeto izaten da. Erosteko nik egia esan belarden da pare batera joan behar izan naiz, eta ez dut lortu eta eskatuta, beraiek eskatuta bai, horretan esan zidaten, bueno, lasai, zigor, biharko ero badaukazu. Egia da, errendimendu aldetikan, igual nekazari bat edo, nahiago duela intxaurra horrelaxe saldu. Sagardotegietara, hori asko iten dara. Sagardotegietara adibidez, beraiek olio koipe hau atzeatzea, baina oso, bueno, kosta egiten da eta errentabilidadea asko ze txikiagoa izaten da, horregatik ez dago hainbesteko produkzioa honena. Durangaldean egon zan, olako baserri batean, beraiek jarri zuten gaina, anuntzioa, eta egiten zutena da,
zu jasotzen badituzu, kiloa, ez da, intxaurrena berez balio badu, ez da, 4 euroero, uste zizun 2 eurotan, baina zu jaso gazen ditu. Jaso, gero zuritu, gero lehortzen utzi, hori denak zuki martzen duen zerbait da. Hori piparrarekin, ez? Pikillo piparrarekin ere gertatzen da. Zuk eroste bali madezu horrela gordinek, eta zu zuritzen bali madezu azia kendu eta txigortu eta etxea eraman dena egiteko, orduan merkea bateratzen da, ja eroste bali madezu, ja pikilloa, ja behin, ja inda, ez da? Bueno, hau asmoa da, ni bat ingo dizuet, erakusteko, eta gero, gainerakoak egiten jungo naiz, horrela hartu, eta ostuarekin horrela bilduko ditugu, eta hauek jarriko ditugu gero platertxo batean. Olio pixka bat gainetik, gero botako dugu perexil pixka bat, tipulin pixka bat xeatuta gainetik, eta listo, sarrerako moduan zerbait berezia, zeituen ingo dizu da, txui pixka. Bueno, bete ditut, ja, nik uste dut, 4 bikin ero, nahikoa izango zala razioa, falta zait hemen, tipulina, txiki mostea, eta aldaketa bat indut, Armitz. Aldaketa? Zaldaketa? Berez oin intxaurran olio bota behar nion bakarrik gainetik, baina ni, honik gero, ensalada itxura hartzen didanez gehiago, eta oso polita geratzen danez, bueno, ospin pixka botako dio. Horda, nolako modena ospin bat hartuko dugu, eta hau zan garai batean oso tipikoa zan, apaintzeko erolan, botatzen den badu modena ospina pixka bat olio batean, gero egiten dio lan, tantaka moduan geratzen dira. Eta oso polita geratzen den zerbait da, apaintzeko garaian olan ematen du, ez da guztiz batzen, ematen badiu sardezka batekin, ero, batuko zan, baina nik nahi duana ez batzia, eta ero ikuste holan pinporta bel batzu. Orduan, zema jarriko ditu razioa, iru. Ja, 4ak balin badaude, bueno, ikusten dut. Lau jarriko ditu. Bat, bi, hau? Ezin dugu ezer bota, Ezer. Kostatu zaiguna eta ondore, mesedez. Ez. Zile hor plateren utziko, Txaka behintzat, ez. Orduan, asmoa da, horrela jarriko dugu, laranja gogoratu, lehen galderrestatu duan, laranja tal batzuk gainean. Freskotasuna mango diona ere. Bai, eta zaporia, laranja, agizu, hor zenbaki bat hemen ez da inoiz aipatu dugu. Laranja da mundu guztian jaten den, frutetako gehien jaten dena. Munduko ekoizpen guztiaren 180 zukutarako da. Beti esaten da, laranja, fruta jani behar da. Egia da ni laranja. Jani behar da. Ni zumuan hartzen dut, gehien bat. Egia da gozaltzeko eta horrela, kafeixniarekin, laranja zuku fresko bat, ezin hobia. Mundu guztian batzen den laranja guztiaren 180 zukutako da. Eta, bueno, laranja zukua, omna, baldin bada, gaitzerdi. Zer da horti. Gero zer saltzen duten hortikan ez da. Azukrez beteriko zukua, ez da, osasuntxua izango den eta dena, baina, bueno. Nik hor, larritu iten naiz eskolan ikusten ditut, ume asko, badaude zuku batzuk oso famatu da diena, marka bat, eta uneko haundi bat azukrea dana, eta zenbat ikusten dituen olakoak, da, gurasoak, bai, fruta, zukua. Vitamina gutxi eta azukre asko. Fruta hori justu ez da fruta dana, Baina egia esan hemen oso ondo datorkiola, azal, zati hori eta freskotasuna eta zaporia emateko, earki. Eta ikusten duzu, nola, holako detaile txiki batek, ez da, platera betetzen duela, honan erabiltzea modena, eta gainean, modena ospina ondo juten dalako. Ia denekin, nik gustatzen zain, nik banaiz modena saldia, Ia. Bueno, lagunok, nik uste dut honekin, Duela holan, goi mailako jatetxe batetako errezeta, hemen daukazue gure paktxoia txakarekin beteta laranja lurrunetan. Bueno. Armitz, hau mokadukoa da. Eskuz, kanapea bezala xe, ez da? Bai, jana alda eskuz, nahi izan ezkeu nik uste dut hau. Dana barrua, ordu. Hartu, gora etorri gara, Armitz, uste dut hau, mokago jareko. Du dana barruan. Goi mailako jatetxo batian, edo Kate Middletonen eta Guillermoren ezkontzan ere egon daitekeen kanapea. Urrengo errezeta, bezalaxe.
atera haragia saltxitxetatik eta erregosi tipularekin. Ondoren nahastu ziapearekin eta esnegainarekin. Zabaldu ostorea eta moztu tira luzeetan. Jarri saltxitxa nahasketaren zilindro fin bat zerrenda bakoitzean zehar. Biribilkatu ostorea haragiaren gainean eta margotu arrautzarekin. Labean egin 15 minutu gorrituta eta kuruskari egon arte. Amaitzeko moztu kanape motako pieza txikietan eta zerbitzatu. Ba, ikusi dezu, misteriorik ez dauka errezeta honek, eta horretarako nik hemen dauzkaten saltxitxa hauek, kalidade honezko saltxitxak hartu, kaso honetan Frankfurtekoak dira, azal pixka bat daukate, ingo detena izango da, pixka bat, lauan baten bitartez, ebakitxo bat egin, azal guztia kendu, eta ondoren tipula erregosten utzi pixka bat pixkanaka kozinatzen joateko, eta ondoren haragi guztia bertara botako dut, eta ingo detena da ondo erregosi. Hori izango da gure betegarria, gure ostolorearen betegarria. Hementxe daukadala, ondoren zabaldu egingo dutela, luzatu egingo dut, eta orduan barruan sartu eta labera joango da. Horretarako, esan bezala, hementxe azalak enduko dio danai, eta erregosten hasiko naiz. Hemen, niretzako da sausage roll. Zeran da saltxitxa nola esaten da, ez? Sositxiz. Sositxiz, no? Olako zerbait duze da labeintzat. Bueno, sausage roll, hau da, saltxitxa ostoreak, o biribilkiak, hemen, nik horatzen naiz duela asko txorienen egin genuen, eta nik pintxo bat egin izan dut olako kanape moduan, naiz gogoratzen olako txakoli dastaketa batean ero, eta zan azkenean egiten genuen bizkaitar saltza, katilu batean, bizkaitar saltza pixka bat, ze hauek oso ohikoa da ketchupean bustita jatea. Eta nik nituena berdina, baina izan zen, txistorra hartu, txistorra gero ostorean bildu, olako luzenga batzuk egin da, eta gero labean kozinatu. Eta gero horrekin nituena da, pusketa txikiak hartu, moztu, eta katilu horretan barruan sartzen zen, erdia kanpoan, erdia barruan, ez? Orduan, juten ziren, bizkaitar saltzen bustitzen, eta txistorra jaten. Gure hori izango zen, Euskal Bertzio, zan dezagun honena, Txistorra roll. Txistorra roll, txistorra ostopillak edo nahi duzuen moduen ditu, baina, bueno, erraza daiten, umekin egiteko, eta gaina gustatzen zaila, urte betetze... Edo txoripan, baina... Baina moderno, txorizo ogia erabili beharren, ostorearekin oso ondo geratzea txoizoa, eta txistorra fina direnez, 15 minutuan, lehabean ondo eginda geratzen dira, eta umei pila gustatzen zaizki daue. Orduan, ideia moduan, bizkaita saltza gabe, egin alduzu hau. Eta bestela, bueno, errezema batuan, ohikoa da, nan bertako tabernetan eta holan pikote horako moduan asko saltzen da, errezema batuan da Irlandan, eta hau berez asmatu zen lehen, bueno, garai batetako ideia moduan, eramateko zerbait bezala, zerbait jatekoa. Egia da, erreixa hartzeko, eskuekin jateko, balioko lukeena, ezkontzetan edo edozein ekitaldietan, edo alde batetik bestera mendira juteko. Hori da, edo mendia eramateko, edo kalian jateko, edo non jateko. Ia da oso erreixa dela, goxua da hola. Baina erreza da, eta gaina kalitatezkoa zuken duzu moduan, eitea erreza da. Hortako produktuak kalitatezkoak. Kontua da, hauek antza saltzen dituzte, esaten dute, kalitatezkoak izateko, eukin behar du haragia barruan, 150 eta 170 arte. Saltzen dituzte hor batzuk, 130 ez direnak iristen. Hau da, gero, erabat ditu kipula, espezia ezberdinak, belarruzaintxuak, eta hori izaten da. Gero, saltzen dituztenak horrek, merke aldera edo dienak, bueno, auskalo zer daukaten, ultraprozesatuak dira, ostorea ere kurruzkari geratu behar da, leuna izan behar da, bestatzuk hor daude, lehorrak direna, betegarria auskalo zer dan. Orduan, hemen, beti bezala, kalidadeak eta kalidadea daude, eta nik ikusi dut, olako batek kalitatezkoa bala, balio du liberatan, hango dirutan, bat eta erdi ero bira iritsi alda, eta besteak, 90 zentimo. Orduan, presioak asko esaten du olakoetan, Eta erosterakoan zerbait erosterakoan ez saltxitxa bakarri baizik, eta edozei urdai azpiko, edo zer gauza erosten dezuela, garrantzitsua begiratu normalian etiketari edo ze bertan atzean jartzen du eguneko zenbat dan haragia eta zenbat dan beste gauza guztia, ze botatzen dizkiote harto irina, kontserbatzaile pilo bat, orduan garrantzitsua eguneko hori altua izatia. Merketzaldera jotzen du jentia, hori da. Bueno, ni hemen errezetarekin aurrean, hemen nindetena izan da, gure tipula eta
saltxitxak nahastu, ondo erregozi, ingo detena da gatza pixka bat bota, Vale? gainetikan piper beltza ere, pixka bat botako diot, zaporia eramateko, eta ondoren esne gaina, vale? Hori kozinatzen utziko dut, pixkatxo bat, eta hori izango da gure betegarria. Gero, ziapearekin nahastuko dut, eta listo. Hori betegarria, ondoren, hemen daukadan ostoria, ingo detena da zabaldu, bete eta labera. Oso, lehen aurreatu dizuet, bihar maiatzan bata, orduan bihar txorien ez da gongo, bihar jai hartuko dugu. Eta maiatza batean, Argentinan bako zer jaten dan, lokroa. Bako zer dan lokroa. Lokroa, bai. ez? Bueno, ez da bakarri maiatza batean da, estatuarekin, ero herrialdearekin, zerrekusia daukaten egun berezietan jaten den zerbait, baina bai maiatzaren batean. Eta lokroa da, olako, eltzekari bat, hemen karburea jangen duna, ez dakizu, hilak altzatzen dituen hoietako bat. Hor esaten da, kultura ezberdinen nasketa badala, ez? Badan, Espainiarra joan zirenean, iten zituztela, beraien eltzekaria, lokroak eramate ditu, babarrunak, gero, frijoles o porotos edo ditzen diotena, babarruna direla, gure babarrunak, gero, artoa eramaten du, artoa beratzen usten dutela, eta ero kozinatu imar dela, ordu luzez, eta gero, aragia, animalian, zate pila bat. Erabiltzen da asko tripakiak, txorixo eramaten du, batzutan txerriankakin ere kusitut erzetak, hau da, aragi animali jatorriko zerbait eramaten da. Eltzekari bat, gure, esaten dena, sakramentu guztiak eramaten ditu baita. Eta, hor kontua da, Espainiarrek itxez dituztela konkistatzaileekan beraien babarrunak eta beraien eltzekaria, gero hor, asko esklabuak eta zeuden, da, Afrikarrak eta hor hartu, eta sartutu zituztela, gero horri gehitu zizkiotela, artoa eta sartu ziotela, holako eltzekari bat, gaur egunkoan oso antzekoa zala, hau da, artoa zeukala, eta gero animali jatorriko produktu bat. Eta hori dana batu egin zen, eta gaur egun bada oso, esan dakoa, oiko plater bat, 3 ordu ero behar dituena prestatzen, gure babarrun eltzekari bat moduz, suposatzen du, lapiko askarrean egiten badugu, askarra izango dela, eta han, egun berezietako zerbait dela, lotuta dagoela egun bereziekin. Maiatzaren bata hoietako bada, gaina egun hortan han ohikoa da, eta maiatzaren batean han ja, neguari gaixo esaten ari dira, udazkenean daude, beraien dako, orduan, sasoiko zerbait da. Argentinan hotza egiten hasiko da ja maiatzetik aurrera, eta orduan, holako platerak ondo sartzen dira. Hori egia da, han udadanean hemen negua da, eta hemen negua danen han uda da. Banekan klasean lagun bat, Argentinakoa zana, eta Gabonetan beti area oporreta jute zan, eta beti etortze zan moreno. Bueno, guk gure klasean eskiatzaileak etortzen ziren Gabonetan, moreno. Edo erreta, hori etortzen dira erreta, ez da? Eta arpegia moreno, hori bai. Gero dutxan ikusten zen dituen, eta txuri. Oso ondo. Bueno, ni hemen errezetarekin bani joa, ingo detena da, hemen sartu, nere oztopilean. Zer bota joan armez? A ber, bolatxo horiek ikusten ditu dela eta ber zer sartu. Hau da, gure saltxitxaren aragia, tipula, ziapea, eta esne gaina. Ordu ningo detena hemen sartu, dana ondo itxi, laberatu, arrautza bota. Eta laberatu, eta ondoren ja, ateratzeko pres. Beraz, etxoin hor segundu gutxo bat, momentu batean bueltatuko gaeta. Bueno, ikusten duzu, ja labetikan atera da, ordu erdi ondoren, eta gure oztopiaia pres. Hau da bat, baina eta gero, nahi dut esan, horrela, galeseko tupeak horrela joan ziren bat mentzak. Kanapea, honek izan behar du txikia, hau da, bokadukoa. Ordu ningo detena da, zati haukendu, eta kanape moduan moztu. Hau ez da, bokailu bat, hau ez da... Razio osua bat, honek izan behar du txikia, eskuarekin jateko, bokadutxo batian, eta listo. Ondoren gauza gehiago datoz, menuan platera Euskal pintxoan nola, esku batekin hartuta, hau da, hori luzenga eta bestean tragua. Hau ideia, babetu, getarian antxua eguna da. Antxuak inintzazue betegarri horrenekin, zerbait, barruan sartuta, antxua sartu, eta zerbait... Adibidez, balioko luke. Beraz, hementxe gaurkoan, behintzat, saltxitxarekin egin ditugu, eta hause izan da, ostorezko eta saltxitxaren kanapea.
Bueno, hori utzi, hori da kozinatzen duenarentzako bakizu beti, eh? Ba, horiek... Zerbait soberan balin badago... Ez, sukalde buruan dako. Hori da. Eta zentzen, zarran dako. Beti izan da helduentzako. Edukazio, ez. Bueno. Oh my god. Oh my god. Ingelesa ateratzen da eta Oh, yeah. Very good. Yeah. Yeah. I find thanks. Yeah. Gehiago, Oso, ona. Eta etxean egiteko, benetan. Momentu batien egiteko, Bai. oso erraixa eta goxua gelditzen dana. Bai, eta hemen saltxitxa freskoa nahi izan eskero argumentu, baita, freskoakin ero. Ere balioko luke. Bai. Lehen esan dizueguna, kalitatezko produktuak erabiltzen baituzue, hau txarrezin atera, sekula. Hori da. Hau esan da, bueno, asteburu luzea daukagu horretik, ondo izan, kagu asterenean, hemen txurienen. Agur!